Ez dakit entzun dozun, baina publikoan badabilor. Eta Parisea. Paris ez da aitatu behar, eta Parisen inguruan ez errezango. Publikoan entzuten da. Bai, gaur. Eta Paris ez da aitatuko saio honetan. Zurrumurru bat entzun da beraz, hemen haizean katigu. Zer aipatzen den, zer ez aipatzen, duda mudatan betigu. 10.000 lagun bildu da, ez bat, ez bita, ez hiru, horrexegatik bersolariak izan behar du testigu, eta benetan arrazoi dute, aipatzeak merezi du. Oroimenari pasa ezkero, erdi presaka erratza, behin betirako gera liteke, erlojuaren orratza. Pare bat trenek Hendaiatikan, gurutzaturik arratza, askatasun min oiu lazgarri, bat eraman Parisantza, izan dadila gero datozen, oien lehenengo urratza. Frantzian asko baaltzekiten, Euskal Herri bat bazala, Eiffel torreak badu luzera, guke badugu itzala. Eskubideak izan behar du, denona universala, ia Frantziak erantzuten dun, ematen duen bezala, eta Frantzian sortutakoak Espainiak uksa dezala.